Ziberindarkeriei buruz hitz egiten dugunean, gertatzen ari dena da garapen ia berdina dutena, hau da ziberindarkeri sexual eta sexista, da bapatean neska bidatzen dio mutilari berak nahi duelako. Bago berarekin ligatzen, bidatzen dio mutil honi, eta honek bere baimenik gabe, lehen aipatu dut baietz gabe beti ezetz da. Igual ere interneten hori ere ikasi beharko dugu, ezta? Ze garrantzitsua den baimena, edo zertarako egiteko, ezta? Eta klaro, ze gertatzen da horrelako garapenetan eta horrelako indarkerietan, azkenean badago diskurtso bat demonizatzailea guztiz, neskarengan eta erru guztia botatzen diogu neskari, zergatik zera berak bidali duelako argazkia. Eta ez dugu ipintzen fokua denon artean, ezta? Modu holistiko batean denok daukagula erantzukizuna. Eta batez ere, ja, erasotzen dutenak, ezta? Eta horrelako irainak egiten dutenak. Eta azkenean, horrelako irainak badakigu zemotatako hitzak pairatuko egingo dituen neskak. Ez dut esan behar, baina denok daukagu gure imaginazioan, ezta? Eta gainera gero neskan artean islatu eginda diskurtso bat non zuk daukasunez errua, nik ez dizut lagunduko. Zen eta nik ez naiz horrelako neska bat. Zuk egin dozu hau, zuk bilatu duzulako. Hortan, ez dago horrelako, ez da, elkarranateko naizpatasun erlaziorik.